ilustratua, infernutik mundura. Yeah. Bilatzen etengabe bilatzen bere azken bidazen etengabe bilatzen zu ere guztioni zentua bilatzen bizitza mierda bat dela edonor plaki nire zu bezain jotitutanako egon tranki behin hori jakinda betirako ez jakin aukera bakarra dago imperioari basati ez dugu nahi pak romana soilik babesto jana eta oiana eta hori dana zerbait ustea mundu ontan bihotze semana lehen bezela eta denen onerako egitea lana pikutara merkatua zutara norma zaborrera senatua mierdara dogma abolitu estatua erre zazu diploma hartu bibote bete kolore zaien horma ipini zure izena preso batena iraultzara eramango gaituen lema kontatu historio bat esan izan ginena dena dago irabazteke garra zio zena datzakurra atzetik duzunean hori une ziurtatu lagun honak dituzula bidean denok lortu duzuela txakurra uste atzean errepikatuko duzuela datorren astean ta orain goz denbora agendan soberan dut baina hobetuzu ez deitu oso berandu goizean aterada arrautzatik zukea ta gauean dagoeneko bustana jandu kogitor gozumba obeto egin zun pentsatu behingo zer idatziko duzu nilargi aspertu duzu dena dago itun zure laguna bla bla eta kotxea brum zure roturkia kla kla ondoan lurrera pum drogeitan erortzen ezazutzi lagun apostutan erortzen ezazutzi lagun sistemak zainduko ez duena zainduko dugu guk ideia saltzeko ez da behar alegoria jendea baldin badago kalegoria nale firmatu horria bale pasabolia ta bizitza osoa jodituta for real horretarako ikasi eta horretan lan drogak hartzen hasi dira